Kalean zaudela urrundu erlaitz, horma, zuaitz edo publizitate esietatik. Kontuz ibili egiten ari diren etxeen edo kolokan dauden eraikinen aurretik pasatzean. Kontutan izan, aldamioak eta garabiak oso arriskutsu sortatu daitezkela haize gogorra dabilenean. Kostaldean edo itsasotik gertu baldin bazaude, urrundu zaitez hondartzatik. Saiatu itsasontzirik ez erabiltzen eta berrikusi amarrak eta uretako kirolarik noski ez egin. Etxetik atera behar baldin bazara haize gogorra dabilenean, kontu handiz egin eta noski aldez aurretik Euskalmeten iragarpenen berri izatea oso garrantzitsua da. Gogoratu, prebentzioa dela istripuak saihesteko modurik onena, hala ere arazoren bat baldin baduzu, deitu 112 zenbakira.